1988ko azaroaren 7 hau egun seinalatua da guretzat. Gaurko egunez, oraintxe, hasten baita Euskal Herria irratiaren lehenengo saioa. 25 urte. 8.000 entzule. 800 bazkide. 100 iragarle. 200 kolaboratzaile. 12 langile. 11 lagun. Aukera on. Goizeko albistegia Euskal Herria irratian. Irratia pizten nau. Helburua euskarak gaztelaniak duen tokia izatea hiriko seinaleetan. Informazio gozaria. Eguraldiari dagokionez, gaur ere zerua urdin daukagu. Proiektu baten parte sentitzeko bidea. Bide batez gainera, proiektu baten parte sentiarazten gaitu, eta hartara norberak bere buruarekin konforme egoteko modua ere bada Euskal Herria irratia entzutea eta Euskal Herria irratian aritzea. Zertan gauzatuko den gure plan estrategikoa? Inoiz baino gehiago izan nahi dugu topagunea, elkargunea eta eztabaidagunea. Urrintzidorrean 8 gradu ditugu goizeko une honetan. Aniztasuna beharrezkoa den aldetik iruditzen zait, beharrezkoa dela Euskal Herria irratia bezalako hedabide independiente bat gure artean izatea. Iruin herria eskura mundu osoan. Eta beste alde, iruditzen zait kazetaritza gertuko egiten duela Euskal Herria irratiak Iruinean, eta hori oso importantea da, bertatik bertara kazetaritza egiten duena eta komunikazio egiten duen irrati bat kasunetan, talde bat, bizirik mantentzea. Gure webgune berria lortu nahi dugun irratiaren erakusle ere bada. Gure programazioa online eskaintzen dugu, baita podcasten bitartez ere. Baina horretaz gain webgune irekia da, internautei berriak bidaltzeko aukera ematen diena, eta topagune ere bada. Hainbat talderekin haien eduki eta zerbitzuak gure plaza digitalean eskaintzeko akordioak lortu bai ditugu. Adibidez, AEK, IKA, Karrikiri, Eguzki Bideoak, Bertsozalen Elkartea edo Eusko Ikaskuntza. Irrati baimenak banatzeko konkurso berri hau oportunidade badela, aukera on bat. Euskera bizi-bizi sentitzen du. Nafarroko jendearen kultura oinarrietako bat da eta euskera ere bai, dudarik gabe. Plan estrategiko bat egiten ari gara, gure bazkide, kolaboratzaile eta lagunen ekarpenak ere bilduko ditugu, eta datorren denboraldiari begira, bestelako egiturekin eta antolakuntzarekin produktu berriei ekinen dira. Iruñeko Euskal Herria irratia elkartea hasieratik egon da Euskal Herria irratiaren ondoan. Euskal Herria irratiaren dirubide nagusietako bat baita. Eta oraintxe da, une aproposa, guztiz aproposa, irratiari behar eta merezi bezalako laguntza emateko. Hori bazkideak tazatu behar dutzu esan, nola egin behar den edo. Talde lana. Gutxi gora bera, area ertzaren eta zeraherriko marraren arteko Laurden bat beteko dugu aurki, lizentzia jo puntuan daukagu, komunikazioaren munduan aldaketa unitz gertatzen ari dira, aukera ezin hobea da, irratia barrutik berriz ere pentsatzeko, eta aukera ona da ere irratia birsortzeko. Indarra eta kemena pizten da. Oso lagungarria zait euskaraz hitz egin ahal izateko nire alabarekin. UPNetik hasteko esan dutena, funtsezko araua dela eta Nafarroaren isla onena dela. Etorkizunerako gainera, tresna aproposa da, Carlos García Adán Elokala esan. Euskartegian non nahi. Euskarak edabidea behar dituelako. Euskal Herria irratia behar bat da euskaldunentzako. Eta Euskal Herria espalego sortu egin behar litzateke. Topagune eta erreferente izan nahi dugu. Gure Iruñerria nagusiki erdaldun honetan sakabanaturik bizi den euskaldunon hizkuntza komunitatearentzat. Eta halaber gizarte zibilarentzat, Nafarroa ofizialaren berri ez ezik, Nafarroa errealaren berri ere jaso nahi duen jende gorrentzat guziarentzat. Iruditzen baitzaigu bizi dugun egoera ekonomiko, politiko eta sozialean oso rol garrantzitsua jokatzen aldugula alor horretan. Aldi berean erreferente izan nahi dugu, panorama mediatikoan, erredakzioen integrazio digitala, sinergiak, bategiteak, hitz handi asko bolo-bolo dabiltza euskal komunikazioaren munduan, eta uste dugu horietan Iruñetik eta euskaraz parte hartzea, horiek Iruñetik eta euskaraz baldintzatzea
oso garrantzitsua dela. Iruñerriko soinu bat da. Iruñeko kolorea. Gertatuak eta gertakizunak Iruñeko Euskal Herria Irratia. Lehengoan buratu zitzaidan ezjakintasun handiena dela bertako kultura ez ezagutzea. Orduan, nik uste dut kalitate aparta izateaz gain, bertako kultura sustatzen duzuenez, ez jakintuzun horretatik libratzen gaituzu. Iruñerriko irratirik onena. Gaur egun haunitz hitz egiten da elkarlanaz, sinergiaz bat egiteaz. Egiarran irrintzidorrean guretzako aspaldiko kontua eta realitate bat da. Egunkariko eta berriako egoitza Euskal Herria Irratiaren ondoan izan da beti eta guretzako elkarlana betiko kontu bat izan da. Elkarlana. Hurbileko ezinbesteko informatzailea. Herritarron parte hartzea pizten da, hitza ukatuta daukagun ahotsa. Eta laguntzen jarraitzea, altxor bat direlako oso gutxi dauzkago, euskarazko hedabide oso gutxi daude, eta oso gutxi ere, herritarroi zuzenean eta herri mugimendu eta mugimendu sozialei hitza ematen digutenak. Hemen zuzenean FM-ko 91,lauan eta Iruñerriko erritmoa pizten da. Hoxe dela garrantzitsua Euskal Herria Irratia bizirik jarraitzea eta horretarako beharrezkoa ditu lizentzi edo dena delako eskuratzea. Euskal Herria Irratiak espaldin badu bere tokirik, espaldin bazaio errekonozitzen bere lana eta bere eginkizuna, euskarak haunitz galduko du, euskaldunak ere bai, eta euskaraz ez dakienak ere nortasunaren eta eskubideen kandela. Proiekturik onena egin beharra daukago. Horrekin ere ez dugula aski badakigu, baina guk irabaztera jo behar dugu, emititzeko baimena aitortu behar digute, eman beharra digute. Inoiz baino gehiago, une bereziki garrantzitsuetan bizitza. Hau Iruña, herri mina! Hitzarekin jolasean, honegin. Iruñerriko sortzaileen topalekua izan delako urtetan eta izan behar duelako. Ametsak ez du. Euskal Herria Irratia birsortze prozesuan. 25 urte betetzear, lizentziaren bila. Aukera on, bazkidetu.